Aspaldian ikastetxe eta eskoletako ateetan, ostiraletan mobilizazioak ikusten ditugu. Askotan antolatzen ari dira egun beltzak edo ostiral beltzak. Espainiako gobernuak inposatuko duen LOMCE legearen aurka. Bizkaian ere hainbat herri eta ikastetxeetan LOMCE legearen aurkako mugimenduak ugaritu dira. Elkarrekin, hezkuntza langile, ikasle, irakasle, guraso, hezkuntza kalitatezkoa aldarrikatzen ikusi ditugu. Santurtziko hezkuntza kalitatearen aldeko koordinadora ere kalera atera da. Eta sinadura bilketa egin ostean, Bilboko hezkuntza delegaritzan entregatu dituzte. Bai, azken finean, Santurtzien egin dugun, planteatu egin dan taldea, berezia da horreziagatik, azken finean ez da soilik hezkuntza arloko kidea gara guztiok, batzuk guraso bezala, beste batzuk irakasle bezala, baina azken finean guztion artean hitz egin genuen, ezta? Bai, elkar harremana bageneukan, kasu askotan, kontseiluetan, eskola kontseiluetan aritzen ginelako, baina beste batzuk, ezagunak ginelako zentroan bertan, eta ere, beste batzuk, hezkuntza arloan, hainbat urtetan lana egin zutelako, edo gaudelako. Horregatik nahiko normala izan zen, zuzenean jarri egin genuen, jarri ginen kontaktuan, sindikatu ezberdinekin, informazioa jasotzeko. Eta gero, jendearen harrera oso ona izan da, bai guraso eta ikasleen artean, ondo izan da, eta irakaslegoaren artean ere, Ez da izan sindikatu baten kontua edo sindikatuen kontua, baizik eta berez sortutako kontu bat da, arlo ezberdinetako herri mugimendu bat sortu ahal izan dugu herrian. Kontua da, azkenengo 50 urteetan esan duzu moduan, 7 hezkuntza reforma berri izan dira, azken finean gobernuetan egon diren partido politikoaren ideologiaren edo markatu nahi zuten bidearen arabera, ez? Baina guretzat hau, beste hezkuntza reforma bat da, gobernuan dagoen partido politiko bat eraman da aurrera, oso ideologia politiko konkretu batekin, baina gainera kriston atzera pausua da, nolabait 30 urte gutxi gora bera atzera kokatuko gaitu, hezkuntza sistema reforma hau. Badauka oso oinarri ideologikoa, konkretua, gero adibidez hizkuntza bera, non geratuko da, nolabait azken finean irakasgaiak gutxi gora bera ulertzeko, irakasgaiak kokatzen dira 3 mailatan edo. Eta euskera gure hizkuntza azken finean geratuko da 3. mailako irakasgai moduan. Orduan, hori egia zen, kontutan izan da aspaldia gurasoak eta beraien aukera linguistikoa erabaki dutela bere umeentzako nahiko atzerakoia da. Gero bestetik, esan behar dugu, zentralista dela, hau da, gaur egun kurrikuluna zehazten da hemendik, azken finean, pentsatzen dugu baitare hori umeentzako ona dela, batez gertutasuna eta azken finean beraien eguneroko bizimodua baitare horrela ulertzen dutelako, eta hemendik aurrera dena Madriletik aginduko da, bai ordutegia, bai edukiak berak, bai helburuak, bai inkluso hezkuntzari, gure hizkuntzari zenolako ordutegia emon. Baina arte gurasoek beti izan dugun papera, eskola kontseiluen bitartez o MR-ren bitartez geneukana, hasi zenean LOMCEren inguruko lehenengo berriak entzuten. Hor ikusten zaila gure erabakitzeko ahalmena berez nahiko mugatuta zenean, hemendik aurrera soilik izango dela aholkularitza antzeko edo taldetxo bat izango dela, eta hori ikusten da guztiz hezkuntza bera edo ikastetxe bakoitzean geneukan aldea gauzak antolatzeko edo gure kabuz antolatzeko edo gure modura antolatzeko, gure baldintzak ikusita. Gero gainera, kontua da, tutoreari nolabait baitare kentzen zaigu, nolabait erabakitzeko ahalmen hori edo nolabait ikustea, ume hori zelan garatu den, azken finean ebaluazio iraunkorraren aldekoak gara, eta kontua da, komentatu duzunarekin, naiz eta umea tutorearen ustez aurrerapen itzelak egin eta dena delakoa, naiz eta kurtsoa gainditu, ebaluaketa horiek, kanpoko ebaluaketa horiek gainditzen ez baditu, umeak ez dute kurtsoz pasatuko, Orduan, kezkagarria bada. Santurtziko udaletxean mozioa aurkeztu dute ere.
Alde batetik, mozio bat aurkeztu dugu, geratu izan gara, egin ditugu bi bilera partido politiko guztiekin, Santurtziko udaletxeko partido politiko guztiekin, azkenengo bilerara PP zen etorri, baina baita ere espero genuen, azken finean beraiek aurrera eramaten dute. Eta orduan, bai azkenean lortu izan dugu, partido politiko guztiak azkenean koordinadorarekin bat egitea eta guretzat garrantzitsua da. Gainera hasieratik planteatu izan genuena, izan zen guk ez dugula mozio instituzional bat nahi, instituzionala baina kontua da batez be, gure helburua zen nolabait mozio horren planteamendua herrira ailegatzea, horrexegatik baita ere konpromesu batzuk eskatu genizkien, alde batetik atarietan bando bat jartzearena, eta baita ere nolabait Eusko Jaurlaritzari eskatzea bitarteko guztiak jartzeko, benetan jartzeko, hau benetan ez aplikatzeko. Gero hori izango da ekainaren 21 barkatu, umeak klaseak izango dituztenak azken ostirala izango da. Gero bestetik daukagu 26an, Donostin Amaraberrin eskolan, nolabait sortu izan garen talde ezberdinak, hezkuntzaren inguruan mugitu izan garenak batez be lege arrotze honi ezezkoa emateko, baina ez bakarrik horretarako, baizik eta azken finean hezkuntza kalitatea hobetzeko batu izango gara, herrialde ezberdinetan sortu garen zera guztiak, 5etan Amaraberri eskolan. Orduan baita hemendik luzatzea deialdia ikusten ari den edon hori, eta deialdi irekia da. Eta bertan egia zen ezagutu egingo gara, esperientzia konpartituko ditugu eta espero dugu zeo zer polita ateratzea hemendik. Santurtziko hezkuntza koordinadoratik argi ikusten dute, hezkuntza komunitateak baizik gizarte osoak egin beharko lioke LOMCE lege honi aurre. Ikusten dute, hezkuntza oinarri bezala ikusten du gizarte honetan, ezta? Bat, hizkuntza dala eta horretan, suposatzen dauelako, hizkuntza eskubideen inguruan, hor, kristolako urraketa, 3. mailako irakasgai bezala tratatzen dalako euskera bera, kurrikulunean ere bere isla dauka, baina batez ere, sortzen dituelako egoera bereizi batzuk, berez, bereizketa sozialak areagotzen dituela, ezta? Hezkuntza, eskubide unibertsala izan behar zan, eta guztiok eskubide bera izan behar genukena, lege honek guztiz kolokan jartzen du, ezta? Bai tasak direla eta, bai ematen diren laguntzak, eta batez ere kezkatzen dauena, eta nik uste dute, eta gizartean hori ereduena, bada hezkuntzaren merkantilizazioa, ezta? Sortu egin dugu, edo bihurtu nahi ditugu ikastetxeak lantegiak, edo lantegi gisa antolatu nahi dira, eta hori ezinezkoa da. Eta gaur egun ez dugu inolaz ere ikusten, nola izan leike, 5 urteko ume bati, lanera, lan baterako entrevista bat egiten duzunean, antzeko egoera bat pasatzia, kanpoko pertsona batek emonda, ezta? Eta erritmoak ez mantentzea eta guzti hori, ezta? Planteatzen da beste modu batean, ez diez umeen erritmoak errespetatzen, eta hezkuntza umeek jasongo duten edo hurrengo belaunaldiek jasoko duten hezkuntza ondorio izango du datorren gizartean bertan, ezta? Individualismoa bultzatzen baldin bada eta hemen bakoitzak behiatu behar baldin badu bere bidea eta dirua baduena, diruak ez duena, baino aukera gehiago baldin baditu ikasketa onak izateko, gizartea ere aldatuko dugu, eta gitxi batzuen gizartea antolatuko dugu. Orduan horrexegatik uste dugu guztion lana dela, ez soilik hezkuntzan aritzen garen ona. Honekin fenomeno, eskerrik asko.